Arrasate monumentala. Arrasate herriaren biografia, historikoa eta kulturala, lehen mailakoa da. Iraganetik gaur egunera arte, eraikuntza, kale, plaza, parke eta lorategietan islatzen da bere jarduera. Badago Arrasate monumental bat bere izaeraren berri ematen diguna. Denboraren joanetorriak agerian utzi duen aztarnarena. Hasteko, hiribildua edo alde zaharra aipatu behar dugu. Bere garaian harresi zinguratuta, kalez eta kantoiz osatutako erdiaroko egitura ikusgarria. Hiribilduaren forma obalatuak, alde zaharrera sartzeko ateek eta eraikinek multzo historiko monumental izendatua osatzen dute. Egitura horren barruan, herriko zaindari San Juan Batailatzailearen omenez egindako eliza gotikoa ederretsi dezakegu, Gipuzkoako zaharrenetakoa. Lehen aipamenak, 13. mendekoak dira. Nabarmentzekoa da, Arrasatearren diru eta lan ekarpena gakoa izan zela, eliza eraikitzeko eta gerora egindako aldaketak egiteko. Aipagarria da ere, 18. mendeko barroko estiloko udaletxea. Arrasateko udalatx mendiko kareharria zegina. Elementu ederrez apainduta dago, kanpoan zein barrualdean. Nabarmentzekoak dira, armailadia eta osoko bilkuren aretoa. Parrokiaren eta udaletxearen artean, herriko plaza dugu. Arrasatearen elkargune nagusia eta herriko historian izan diren gertaeren lekuko isila. Alde zahar honetan, zein herriko errebaletan, jauregi eta jauretxe ugari ikusteko aukera dago. Hala, bata da Bainet de Artazubiaga jauregia, barne-barnean lotuta bandoen gerrarekin. Erdiaroan ezarria herrian. Historia deigarria du 15. mendeko jauregi honek, izan ere, herriko jauregira leku aldatu baino lehen, etxe sortzaileek su eman zieten Bedoña auzoan zeuzkaten ondasunei, Gebaratarren nagusia Oñatiko kondearen menpe erori ez zitezen. Plazan bertan dagoen Andikano Loyola jauregi ederra, bitxikeria arkitektonikoa da. 17. mendean eraikia, Herreriano estilokoa da, eta galeria ostean harlanduzko fatxada bat eta armarria ezkutatzen ditu. Zarugaldeko errebalean, trile egingo dugu Monterron jauregiarekin, izen bereko kondeek eraiki zuten, barroko Herreriano estilokoa da. Jauregian, errege erreginak eta buruzagi agintariak egon izan dira. Gaur egun, Arrasate Musikalen musika eskolaren eraikina da. Nabarmentzekoak dira bere lorategi joritsuak. Malako errebalean ere eraikin deigarriak daude. Adibidez, 17. mendeko Okendo jauregia. Ibilbide honetan ezin dugu aipatu barik utzi San Frantzisko eliza eta konbentua. Antza, hor daude Esteban de Garibai Izamaioaren gorpuzkiak. Garibai herriko seme kutsuna da, eta 16. mendean, Espainiako historiari buruzko lehen idazkiaren egilea. Komentua gaur egun, kulturate da, Arrasateko kultura etxea. Arrasatek, bere auzoek eta inguruek, altxor arkitektoniko ugari gordetzen dute. Baserri ez dihardugu, euskal izaeraren benetako eraikuntza izanik, baserria nekazaritza ekoizpenerako unitatea da, eta inguru honetan, Euskal Herriko baserriaren eredurik garbienak daude. Eraberean, auzoetan eliza eta baseliza ederrak daude. Besteak beste, aipagarrienak,
Meatzerrekako San Valerio baseliza, Bedoñako Santa Eulalia eliza erromanikoa eta Garagartzako San Miguel eliza. Arkitektura eraikuntza klasiko horietaz gain, Arrasatek 19. eta 20. mendeko arkitektura industrialaren eredu aipagarriak gordetzen ditu. Beste garai emankor batzuen lekukoak dira, herriaren nortasuna egiten hain garrantzitsuak. Adibidez, Unión Cerrajera eta Elma Multzo Industrialak edo etxe txikiak izenekoak, hiri lorategi hirigintza ereduari erantzuten diotenak eta Unión Cerrajerak 1920an eraiki zituenak. Aldi berean, abangoardiako eraikin berriak ikusi dute argia eta kontraste ederra sortu dute eraikin zaharrekin. Aipagarria da Olandisoko mendima zela, Mondragon kooperatibaren egoitza nagusien kokalekua. Eta hurbilago denboran, Garaia teknologia gunea. Arrasate etorkizunari begira jartzen duena.